Gaur Arantzazulaben elkartu gara, kosorkuntza ekosistemaren bigarren lansaioa egiteko. Kosorkuntzan eskarmentua eta gizarte berrikuntzan eskarmentua duten eragile anitzek parte hartu dute lansaioan. Bi helburu izan ditugu gaur lantzeko. Alde batetik kosorkuntza ekosistemaren elementuen bueltan hausnarketa egin dugu, ezagutza berria jasotzeko eta eragile anitze daukaten ezagutza hori nolabait balioan jartzeko eta horretan eraikitzen jarraitzeko. Eta bestialdetik kosorkuntza esperimentuen lehiaketa aurkeztu dugu eta horren kontrastea egiten hasi gara. Esperimentuen lehiaketa hurrengo astelehenean zabalduko da eta helburua da kosorkuntza eta gizarte berrikuntzan eskarmentuan duten eragileekin batera ezagutza berria eta egiteko modu berriak sortzea, kosortzea, eta elkarrekin ekosisteman jarri dugun azken helburu horretara elkarlanean jardutea. Hau da, agenda publikoa, erakunde publiko eta gizarte edo herritarren artean kosorketzeko helburu horretara lan egitea.